Gernika Lumoko udalak zenbait hobekuntza burutuko ditu Urbietako kirol gunean. Frontoietako aterpea berriztu egingo da. Erabilerarik ez zuen armail zatia eraitsi egin du jada udalak eta egozelaiko belar artifiziala berriztu egingo du. Gogoratu gainera kristales inguratutako 20 metro luze eta metro erdi zabalerako bi padel kantxa ere badaudela jada. Padel gune honetarako 65.666 kakotx bost euroko inbertsioa egin du Gernika Lumoko udalak. Erabilerarik ez zuen armail zatia eraisteko 38.468 euroko inbertsioa egin da, kosta mugapeko administrazioak horrela eskatuta. Urbietako frontoitako aterpean 1.602 metro kuadroko gunean egoera bertan ez da oso txarra, 1974 urteko aterpea da, baina itoginak daude eta hori hobetu beharra dagoela dio Gernika Lumoko udalak. Guztira, gune honetan 159.067,61 inbertsio egingo du aterpe hau berrizte aldera. Egozelaiko lanak ere iraia amaitu orduko bukatuko direla dio Gernika Lumoko udalak lurzorua leundu eta belar artifiziala berriztu egingo da. Guztira, egozelai gune honetan 343.480 euroko inbertsioa burutuko da. Guztira, lan guztiak kontutan hartuta Urbietan kirolguneak berrizten 606.702 kakotx 28 euroko inbertsio egingo du Gernika Lumoko udalak.